Bueno, Estadion Galera gertu erotu gara gaurkoan, izan ere, azken 2 asteetan, Real Unionen gaztetxo bat, Irungo gaztetxo batek debut egin duelako, lehen da bizitaxoaren, Osasuna Promesasen aurka, eta astebete ondoren, hemen nire atzean ikusten duzuen zelaian, Ebroren aurka. Bera Inigo Aristimuño da, eta gaur berarekin egingo dugu elkarrizketa. Ongi etorri eta eskerrik asko gu jasotzagatik. Zuei. Aipatu dugu gaztetxoa zarela, arrobikoa zarela, Irungoa zarela, Irungoa izanik, zer da zuretzat Real Unionekin debuta egitea, lehenengo eta behin taxoaren, eta gero Estadion Galen. Lehenengo oso arrotasuna, ez? Irungoa izanez eta zure herriko taldean debuta egitea arro hartzen duzu, ez? Eta gero poza askoz, lana egin eta ezkero fruituak izatea, poza emate dizu, ez? Nahiko ondo, bai. Batzuentzat ametsa lehen mailan jokatzea izango da, zuretzat ere imaginatzen dut ametsa lehenengo mailan jokatzea izango dela, eta profesionaltasun baten mailan, baina Real Unionen jokatzea ere, Irungoa izanik, ametsa bete duzu? Bai, nitzako azkenian beti hemen egonda, igual Irunen ez dago afizio askorik, bino Real Union jokatzen dugun guztiak bakigu onera iristea ametsu bat dela, eta iristea poza asko ematen dit, eta lortu dela amets bat esan daiteke bai. Aipatu duzu oraintxe Real Unionen zaletasuna gutxi txikia dela Irunen, baina azken jardunaldietan ikusi dugu, adibidez Santanderreko Racingen aurka sekulako harrera egin zuen zalegoak, ez dakitea pandemia garai hauetan zaila den arren, nabaritu duzuen, ea zalegoa pixkat engantzatu, berriro engantzatu dela? Bai, ikusi dena da, taldea denboraldi oso egiten nahi dela, eta ikusi da zenbat jendea mugitu dela, eta harrerak eta guzti egin digute, oso pozik horren partetik, eta azkenian uste dut azken 2 urteak ez direla onak izan emaitzen moduan baina urte honetan gauza guztiz aldatu da eta jendea eskertzen ari dugu, ez? Ezin da zelaira sartu, baina kanpoan egin ari digute harrerak eta hori eskertzen da. Zu hasiera batean, B taldeko jokalaria zera eta hasiera batean entrenatzen hasi zinen taldearekin. Zu jarraitzailea zarenez, Real Union jarraitzailea zarenez, espero zenuen taldearen errendimendua? Maila honetara iritsiko zela taldea, hasiera, demoraldi hasieran? Egia esaten, etorri nintzen aurre denboraldian ere jolastea, Sansen kontra, eta bakarrik egon nintzen partidu honetan, eta Kriston partida entzuten, eta gaina aldaketa asko egon ziren, fitxaje asko, eta ikusi izan maila zegoela, eta gero ikusi da zelaian, asko betu dela taldea, eta gauzak ondo egin direla, ez? Ikusi da. Zuk aipatu duzu, Sanseko aurre denboraldiko partidan egon zinen, gero, entrenamendu batzuetan igo zara, deialdietan ere egon zinen, baina azken 2 jardunaldietan jarraitasun puntu hori lortu duzu. Nola izan da prozesu guzti hori? Aurre denboraldian ez nintzen behekin hasi, bakarrik partidu egin nuen, eta gero abenduan dola hasiko nintzen entrenatzen eta lesionatu egin nintzen, eta gero bueltan egin genuen partido, barruko partido bat, eta nahiko ondo egon nintzen, eta handik Aitor eman zidan konfiantza, hasi nintzen egun guztietan entrenatzen, eta azkenean Barakaldon hasi nintzen, izan zen lehenengo deialdia, eta handik aurrera ia entrenamendu guztietan egon naiz, eta deialdi askotan, eta azkenean lortu dut zelaira sartzea, ez? Eta deialdi horretako deia nola jasotzen duzu? Inigo, lehenengo taldearekin zoaz? Pixkat, ez dakit nola esan, ez nintzen jungo, eta ez dakit egontzan lesionatu bat edo, eta goean nengon eta ditu zidaten, etorri bat nintzala PCR egita eta hori, segurazki jungo nintzala deialdira, eta poz handia egin hartu nuen, eta handik aurrera entrenamendu guztietan dena eman dut, eta azkenian lortu dut, ez. Zaleak jakin dezaten, agian jokatu dituzun minutuak motz geratu zaie, ze postutan gustatzen zaizu jokatzea, edo Aitorrek ze postutan eskatzen zaizu jokatzea? Ni bez, beti izan naiz nola polivalente, baina berez ni lateala naiz,
Baina, bueno, Sadarren atean nintzen, Sadar barkatu, eta Jorraneren atean nintzen estremoz, eta beste egunen atean nintzen lateral, baina ezkerretik, eta ondo. Entrenatu dute laterales eta zentrales, baina, bueno, jartzen dian lekuan, a cumplir, eta listo. Aitor Zulaika, zerbait bada da formazioko entrenatzailea. Nabaritu duzu berarekin entrenatzen ari zarala eta lehen taldearekin entrenatzen ari zarala pertsonalki, hobekuntza? Bai, azkenian lehenengo gurean etorri nintzenean, flipatu nun, entrenamendu nivela eta guzti, eta nik kontuatu naiz, pauso horre bat eman duala, eta gaina ere hori lagundu dianak, parte izan dira ez Aitor bakarrik taldekideak, askotan esaten da, jende hobearekin jolasten zarenean, hobetzen duzula, eta jende oso ona zinguratuta egoteagatik lagundu dite hobetzera bai. Eta ze taldekideak dituzun, Bigera, Alavesen, Nastiken, Errealan, Atletiken ere jokatu du, Sportinen, Gorka Kijera, Mirandesen, Eibarren, Sergio Llamas Finlandian ibili da. Nola da, aldagelan beraiekin moldatzea eta jakinda arrobiko jokalaria zarela. Nahiko normala, azkenean bat gehiago ezala hartzen dizute eta exigitu badizute exigitzen dizute, gauzak ondo egiten badizute ere esaten dizute, oso ondo hartu dut, normaltasunez hartu dut eta esker izan da hori, eta poz handia ematen du beraiekin jolasteaz, beraiek izan duten karrerak azkenean futbola jolasten dugun guztiak izan nahi ditugu, eta azkenean ikasteko asko balio dit, bai. Urte hasieran guk elkarrizketa bat izan genuen Aitorrekin eta arrobia galdetuta berak esan zigun, berak ez zuela inolako arazorik izango arrobiko taldeko jokalariak igotzea. Aurten 2 igoarazi ditu eta debutatu ditu, Lazkano Iturburu eta azkena zu. Bigarren taldean nabaritzen da nolabait gauzak ondo egiten baditugu Aitorrek gurekin kontatu dezakela. Txispa hori nabaritu da bigarren taldean? Bai, nabaritu da gainaz, gaude 5 entrenatzen dugula egun guztietan, baina jende gehiago hori eman dio oportunitatea entrenatzeko, eta azkenean bai nabaritzen da, berak egin du nabaritzea ez, berak igo ditu jendea entrenatzea eta hori eskertzekoa ez. Eta agian, aurreko galdera batekin erlazionatuta, leheno aipatu duzu Irunen zaletasuna Real Unionekin ez dela oso handia. Arrobiko jendea lehen taldera igotzea, irundarrak lehen taldera igotzea, zaletasun hori areagotu dezake? Bai, izan liteke, ez? Azkenean ni kuadriako askok edo ezagun askok etortzen dira animatzea, eta igual bai ni jolasten naizenean egola, igual inzitatzen dio ez gehiago etortzea, baina uste nik taldea dagoen momentuan etorriko ziela berdin, azkenean bai laguntzen du, baina uste berdin egongo ziela. Eta taldea ondo dago. Lehenengo, igoera fase horretara gutxigatik ezen sartu, eskura zuen azkenengo jardunaldi horretan, Atletikek hemen irabazi zuen, edo nola ere, altxatu eta hurrengo 3 jardunaldiak irabazi ditu taldeak, eta matematikoki ez, baina esan dezakegu oso bideratuta duela datorren urtean lehenengo federazio maila horretan jokatzeko. Bai, Aitorre transmititu digu ez dagoela egina, porque egia da, eta matematikak kontrera esan arte segitu behar dugula, eta hori jakin dugu, baina bai ere dakigu pausu asko eman ditugula, eta gertu dagoela, baina ez dago egina, hori ere egi bat da, ez? Ez dagoela egina, baina bai, gertu dago, oso gertu bai. Gelditzen diren neurketetan, zer egin behar du Real Unionek? Uste enpate batekin balio dula, ez? Enpate batekin balio. Baina jokoari dagokionez, edo taldea bezala oraindik eta gehiago hobetzeko eta propio, Real Union hobe sentitzeko zer egin behar du azkenengo jardunaldietan? Nik uste, orain arte egin duguna den berdina, segitzea, 3 partidak ateatzen saiatzea, eta 9 punturekin, 9 gehiago ateatzen baditugu, hobe eta ondo bukatu.
eta gero ospatu behar bada, ez? Alden moduan. Bai, Eta azkenengo galdera eta elkarrizketa bukatzeko bidean, hemen etortzen ari ginenean, bela artifizialean, jokalariak edo infantil edo juveniletako mailako entrenamenduak zeuden. Zu antzinenean imaginatzen zenuen noizbait gaur gure atzean dugun zelaian jokatzeko aukerak izango zenituela? Pues, esan duan bezala, nahi nuen, baina imaginatu ez, oso urrun ikusten duzu ez, baina gero, Aitorri esker gertu ikusiet eta azkenean lortuet, baina hor zaudenean nahi duzu, baina ez dago, ez duzu gertu ikusten, nik ez nuen gertu ikusten ez. Azken urteetan Unionen ere, kostatu zaiona ere izan da kanteratik ateatzea ez, eta sorte txarra izan dute azken urteetan, ze kategoria hon batzuk jaitsi zituzten, baina ez nuen gertu ikusten, baina lortu dut eta azkenean poza ematen du ez. Ilusio horrekin elkarrizketa bukatuko dugu, eskerrik asko berriro ere gu jasotzagatik, eta ez diren gelditzen bakarri bi neurketetan, baizik eta pixkanaka minutoka ere agotzen diren, eta zergatik ez, 2 urtetan hemen hasierako 11 ikusten zaituztegun. Ea suerte hon. Eskerrik asko.